egin duguna eta egin dugu zintzoki. Euskal militante bezala, abertzale bezala, eskolegiaren honetan gure iduriko. Filip Bidar Beziar Herrian bizi da, Ozitanean. Lazimat erakundean ari da lanean. Lazimat errefuxiatu ez arduratzen den erakundea da. Bete betean sartu ez behala gizartean eta gizarte arazo guzietan eta horrek lagundu nahu behala baiztut sobera demora hartu pentsatzeko nondik heldu naiz, zertan naiz hemen ongi naiz, naiz ongi, libro naiz, naiz libro, ez. Hortan sartu niz behala bizian eta arazo guzietan eta untsa, jendeak lagunduz, ba, ni aukere eneburia lagundu dut. Nik eneburia dut beti preso bezala senditzen. Eta zutan ez da preso goi bezala erez. Baina nesegur da eragina baduela negain eta ene izaiteko maneran, ene gauzean ikusteko maneran, hori segur da. Bon, libro niz, libro senditzen niz, hori izta dudaik ez dut bate presonek senditzen eta... Hala, baina biztanda baditut baldintza batzuk errespetatzekoak. Guai, bosturteko debekua dut, guai, ikasik erditan niz, eta nahi badut bosturte horretan eskolegiat itzuli bat egin, behar dut baimena galdein. Hordean, galdein izan dut, eta nik, beti ukatu izan zau. Kasu egiten dut debeku hori ez gainditzea. Enetzat, baina bereziki familian gatik, eta huilen gatik, eta, bon, orte aski... aski pagatu iku jartio, Eta, hala, behaz ez dut hori kasu iten dut, Lagun etor gurekin, denek elgarrekin, badugu zerregin, uhez gira lotxatzen. Atzera begirariko ondoren, Filip Bidarti egun goberari buruz ere galdetu diogu. Ona pasarte batzuk. Gure izaitez dira degozez. Gara jortan iduriten zergun auturi behar zela, hortik pastu behar zela, eskolegia kenkaz txarrian zela, desagertzeko riskuan, borroka matuaren autua egin ginoelaik, egoera agun desberdina zen. Gaur egun, izan da, ez da, baldintzak agunt bereziak dira guai, guaiko komunikabidekin, eta badakigun poderek nola manipulatzen dituzten eta baliatzen dituzten egin propagandan egiteko, edo zoin ekintza tipiena, garbiena ere, baliatuko dute alako nahasketa baten egiteko, beste edo zoin terrorismo basan enarekin. Oitama urteko borroka baloratzen dugulaik eta gaur egun, induritzen zauku gure borrokak zerbait ekarri duela, baikorra izan dela, brokorki, eta zerbait ekarri duela eskolegiari. Tresna batzuk eman ditugu xutik, eraiki ditugu tresna frango, eta guai tresna horien bidez borroka segitzen alda. Guri iduritzen zauku guai, eta eni iduritzen zait ere, guai gaur egun, borroka amatuaren erabiltzea ez dela baita espadakoa, beste gizan segitzen aldugula borroka helburu berei buruz. Eta bereziki borroka eta lana segitu behar dela ez baita ono irabazia. Ez da ono irabazia. Nik errespetatzen dut. Ez ditut kondenatzen, ez ditut kondenatuko. Pentsatzen baitut militante zintzuak direla. Baina uste dut ez dela bide egokia gaur egun. Eta alare desberdintasun bat egiten dut, dira hola ekintza batzuk egiten direnak, gertatzen direnak, hola mestenka. Nen ez da berritzere borroka armatu bat, ez da estrategia bat borroka armatu batekin. Nik beresten ditut bi gauzak. Eta naiz eta begionez ikusi duitzen zat, ez dira egokiak, gaur egun ez dira beharrezkoak. Ez dira beharrezkoa loko ekitzetan sartzea, baina ez dut sekunan loko ekondenatuko. Gaur egun edo zen gusat, uste dut, abertzale guziak eta guziek onartzen dutela autonomia eskakizun bezala iparaldeko. Naiz eta batzuk, autonomia hain olen, beste etapa batzuk nahi duten, baina denek, naiz eta beste eskakizun batzuk galdein,
autonomiarekin ados gira, naiz eta batzuk ez duten nahi, hori de pixka bat anekdotikoa da, autonomia hitza izena erabili, baina bon, galditen dituzte dute instituzione berezi bat, eskumen anitzekin, bon, autonomiaren irudikoa da, baina autonomia hitza ez tare bilbia, bloko kalapita horiek, bon, ez dira biziki funtsezkoak. Bon, grabeak izaten aldira, nola tabagarriak izaten albaitira, ze baitakigu iparaldean, egualdean bezala funtsian, abertzale gehienen elkartasuna beharrezkoa dela, eta elgarrekin izan behar dugula, eta ez dela etxai ez trompatu behar. Eta egualdean gertatzen dena, egualdeko egoera, gaur egun nola ikusten dudan, ba ikusten dut biziki blokatua, biztan da, etxia, gakotua, eta argi da Madrilek ez duela deus jakin nahi eta ez duela bat ere negoziatu behar, negoziatu nahi. Eta duan, galde nagusia gaur egun eta denak hortan gaude, nola atxeman atera bidea. Eta uste dut denek, eta uste dut erakundearen azken agirian ere hola agertzen dela, irakurketa hori egin daitekela, atera bide bat txekatzen dugu. Atera bide bat nahi dugu atxeman. Baina ustez, atera bide hori atxemanen dugu eskualdoren artean. Eskualdoren artean dugu atxeman behar atera bidea. Ez gira, ez dugu Madrilen behar egon behar. Eta beste puntua hori lotua dena, da ere, bon, presoen egoera, hainbeste preso, hainbeste urtetan, hori pundu arazo premiatxoenetaik ere da, ez pagira gai gu, abertzaleak, eskualdunak, gure kidea, gure anaiak, gure arrebak, libratzeko, eskualdirat ekartzeko, nola eraikiko dugu eskualdiak.